laugarren ekuazio honetan daukaguna da ekuazio txoioa. Bai? Gogoratzen baduzu, ekuazio txoio bat da agertzen denean bidertzen polinomio batzuk berdin zero da. Birekaketa konkretu bat luziagoa edo laburragoa 2, 3, 4, 5, 6 gauza bidertzen agertzen denean berdin zero da. Zergaitik? Zergaitik da txoio? Ba, ekuazio bakar hori bihurtuko dugu hiru ekuazio desberdin. Hirurak berdin zero. Zer biderkaketa bat izango da zero, biderkagairen bat, edo hau ze biderkagaia, edo beste hau, edo beste hau, zero direnia. Horren, zengo dugu? Azten gara. Hemengoa, berdin zero. Hau da, bigarren mailako ekuazio bat, hau ze? Baina bakarrik agertzen da x kuadro. Hala, x-a agertzen da gai batean bakarrik. Bueno, x-a ekuazio batean agertzen bada behin bakarrik, bakandu egingo dugu x hori. Hau da, -12 bestaldera pasa, beraz, 3x kuadro berdin 12, dana zati 3 eginez, x kuadro berdin 4, eta hemen dator, zaindu behar den gauza bat. Hau da, kasu honetan, x kuadrotik x-a kalkulatzera goia zenean, automatikoki ipintzen dugu. Honen erroa, baina plus minus erro. Erro hau, zehatza bada ipiniko gu gero maitza, zehatza ez bada ipiniko gu erroa, eta barruan badago zenbaki negatibo bat esango dugu honek ez daukola soluzio errealik. Gure kasuan, x plus minus erro lau, beraz plus minus bi. Bi soluzio, ekuazio honen bi soluzio, ze bi hauetan, lehenengo zati hau 0 egiten dalako. Eta 0 biter nahi duguna, 0 emogu da. Bigarrena, 2x kuadroken 8x berriro, bigarren mailako ekuazio bat. Eta kasu honetan, berriro, bigarren mailako ekuazio honetan, faltaten da, kasu honetan, gai librea, C. Hemen, bai hemen, danetan aldu aplikatu bigarren mailako ekuazioaren formula. Vale? Baina, badago bide berezi bat bi ekuazio mota guentzako. Zein da? Kasuetan aplikatu behar duguna? Ba, bideak elkomun atearetza dena. Bai hemen eta bai hemen dauz x eta bi, beraz, bi x ataratzen badugu bideak elkomuna, hemen geratzen da x eta hemen ken lau. Eta hori, berri no daukagu ekuazio txoio bat, txikinagoa, baina ekuazio txoio bat. Zeratxe txoio? Zenbaki, hemen, bi gauza bidertzen agertzen direlako berdin zero. Horren zengo dugu. Berdin zero bakoitza. 2x 0 izango da, edo x ken dau 0. 2x 0 bada, x-a, kontu, ze hemen akastonto asko egiten dira, bi asto doaini badira, asto batek, balio dau, 0. Bi hau, bestaldera badoa, edo, bidaltzen duzunez egan, doia satitzen, 0 sati bi, 0. Eta x ken dau berdin 0, ba, x-a izango da lau. Beraz, beste bi soluzioen. Eta amaitzeko, minus bi ken x berdin 0 egin behar dugu. Nik kasu honetan, minus x hau bestaldera pasatzen badugu, geratzen da x berdin minus bi.